Eta orain galderak egiten jarraituko dugu, baina ez guk, beste norbaitek egingo dizu orain galdera bat. Galdera hori erantzuteko prest zaude? Bakizu norri izan daiteken? Ez, baino... Gertuko norbait da. Gertuko norbait. Gertuko norbait. Oso gertuko. A ber, laguna? Oso laguna asko gertukoa. dazkat lanen, oso gertukoa. Gertukoa bada laguna hobe, ez da, ze laguna espada... Asko ezagutzen duzu. Gehiena laguna dazkat, asko ezautzet. Eta berak ere baizu. Zakit, ez den neharri nahi, Inoiz etxe berean loin duzue. Zakit. Nerviosa geratzen nahi da, nerea nerviosa geratzen nahi da. Eta beharra da hoe berean ere egingo zuten. Agian. Egingo zuten, no, seguraski. Ai. Gauza asko esaten nahi Bueno, da. ez daka problemik, oiak konpartitzeko, Begira galdera nork egingo dizu. Ngokon jarri zianekin kontaktun zuri galdera bat iteko. Eta la jendiak zuri gehiago ezautzeko. Ta bueno, okurritu zitzaian galdetzea. Zuk dieta bat iten nahiko balin maztian, olako dieta bat gaueko 10etan kriston gozea jartzen zaizun oitako bat, zenekin hautsiko zenuke? Bat, kriston txokolatezko tartakin, edo bi, gure amak prestatzeitun karakolak tomate saltxarekin, hola asko gustatzen zaizun oitakokin. Bueno, maitia, ondo pasa, eta ikustega. Hortxe, itxaso alia, zure aizparen galdera. Ze politia, nahi musu bat, ze ilusioa. Eske jo, a ber, gauza hauek ez daiten, baina, bueno, zuen ekipo zoragarria zaututa, bueno, bakita ulortzeko gaizatela eta askoz gehiago. Ez zaio gustatzen, asko ateratzea ez. Eta emozionatu egin zara. Bai. Eski nire aman karakolak... Ni karakolakin geldiatzen izan zion, narian karakolak. Nire amonan errezeta da eta ikerarri gustatzen ezkit. Bai, nire aitonakin konpartitzeten zaletasun bada eta dudik gabe. Amatxon karakolak oso goxua dira. Hemendik, musu bat. Oso ongi, begira, zoragarri, Nerea, urrengo galdera erantzuteko prest? Venga, ba. Urrengo galdera kalete datorri Izasku Moianok topatu duen lagunaren galdera. Izaskun, arratsaldeon. Berriz ere, Maialen Xabier, Nerea eta Mikel, Nerea ikusi duzu platoan galderak daude, sorpresaren bat ere bai, baina kaletik ere galderaren bat izango duzu. Ez dakit urduri zauden? Venga, ba, Izaskun, ez, ni jokatzea etorri naiz, bota. Ba, hemen dago Peio. Peio, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo. Bai, bueno, zu nere alias gogoratzen duzu. Bai, gogoratzen da ikastolat ikurte duen oker txakurregaz, gure kasan be ontzua ezeutu eta bai, zeutzu, bai. Bai, bueno, bau da zura aukera, bota jozu galdera bat, hor dago bera. Bai, a ber, Nerea, nik deke zutzako pregunta bat eta da ondoren gu. A ber, beti ikusaitu euskeraz telebizioen eta oin badakit erderazko programa bat dengo zula eta nahi jakin zelan moldatuko zarin edo bilurapurtxu bat dekezun edo zelan jungo den hori asuntua. Bale, oso ondo. Ba, beira, egia da erderaz lan gutxi izan dudetela telebistan, eta asko galdetzea jate jota, zuzen muz erderaz da jo. Ni erderaz, ba ondo, ze txiki-txikitatik gurasoekin erderaz zaitu nahi zetxen. Nik euskera ikasi dut lagunekin, herrin, ikastolan, eta iritsia puntu bat, biak oso barneratuta dauzkatela, eta bietara igual egin dezaket. Egia da lanen, euskeraz zuzenago itzeitea oituago nahola. Baina, bueno, txipa aldatzea da pixkat, eta uste baino erosoago naho, gogo asko neukan probatzeko, eta benetan oso gustura nabil erderaz ere bai, eta, bueno, euskaldunok suerte hori dakau, ezta? Bai, begira, horrela hobe, ezta? Bai, guk ez daukagu suerte hori, Xabier. Euskaraz bezain ondo. Bai, problemi gabe. Ondo. Problemi gabe, hori da, ez gu bezala. Oso ondo, Nerea. Izaskun, eskerrik asko, zoragarri, benetan galdera interesgarria eta oso ongi erantzun da. Eskerrik asko. Esker, Peio. Galderekin jarraitu behar dugu. Beste gertuko norbait? Venga, ba. Hori ama. Hau ere oso gertukoa? Venga. Gertukoa. Agian hoe berean lo egin dute, ez dakigu. Ez dakigu, baina gertuko baino desberdin. Desberdin. Gainera galdera berezia da. Azaldu beharko diguzu. Venga. Honek eskatuko du azalpena, tira. Bota. Ikus ezagun, beste galdera bat Nerea alia zentzat. Kuku, izar bakarera animatzen zara? Edo festara, zer nahiago? Mira, nor da hori, Nerea, hasteko?
Leire. Leire. Jo, tio, que Leire fuerte, González. baina nola lortu zuea. Ama, zezerria, leheno, platoa sartu baino lehen behakin egon naiz hitzeiten. Ke fuerte, Leire, ke fuerte. Osea, honek bai etzaiola gustatzen, ez hau, ez sare sozialak ez zerrez. Era zerbait meite zaituzte. Bai, egia esan ezin dut kejatu. Solagun hona dazkat, ingurun. Lizar bakarrera Edo festara. Edo festara. Zer da hori? Esan nahi du horrek. A ber, Leire oso mendizalea da, eta ni zero. Baina aldi beren bik oso parrandazale gea, ordun, bueno, beti saiatze gea hor erdibideko gauza balortzen. Oain ezin da parrandikin, ordun nere etxen iteiteu festak. Eta, bueno, ez dakit, hor txibiltzegea batzutan, venga, etorri gaur festa, ekarri ardoa, tal. Eta beste batzutan beak esate, venga, guazen, usturrea, lizar bakarrean, no seke. Eta Leirek daka energia bat. Osea, mendizalea da, baina eske gaina hortako balio. Osea, daka keston tiroia, eta nei ipurdia keston pila pixatzet, eta ez da balio ezertako. Orduan beti dabil hor xixatzen da, venga, nerea, venga, guazen, tal, no seke. Eta norbaitek lortu albadu, ni menditontor batea iotzea, destu logo, Leire da. Leire da. Bueno, kon lizar bakarrera joango gara, gu ere, ez da? Bai, gure, pozik. Bai, horixe.